Arratsaldeon, gaurkoan Maite Ziganda etorriko da, sei elkarteko koordinatzailea da eta programanen kolaboratzaile ohia. Arratsaldeon, Maite, zer moduz? Arratsaldeon, oso ongi. Ja udan gaude, nola ikusten duzu da? Pues gogo handi sartzen dutu da, urtea, kurtsoa bukatu berria dugu eta deskantzatzeko gogoak, beharrak, nik uste dut mundu guztia bezala, ez? Baina baita, uda gogoekin, ez? Sei elkartean jarritzen dugu hor martxan, eta, orain deskantzatu pizka bat, baina indarra hartu berriro udari aurre egiteko. Komentatu dugun bezala, sei elkarteko koordinatzailea da, baina batez ere jendeak zuen lana ezagutarazteko, konta iguzu, zer nolako lanak egiten dituzute elkarte honetan? Berez, aurten 20 urte betetzen ditugu, heldua gara, eta egiten duguna da, harrera eman 12-17 urte bitarteko nerabei, etorri berriak diren nerabei, beste herrialdetik etorkinak direnak, gehien bat, 20 urte hauetan, gehien bat harrera eman diegu, bere ama orain dela 10 urte etorri zen Iruña herrira bizitzera, han utzi zuen txikitsu bat, eta 10 urte ondoren ekartzen du, erreagrupatzen du bere seme-alaba. Orduan, 10 urte hauetan nerabe honek bizitzen zenan, Hondurasen, Nikaraguan, Senegalen, bere amona, bere aitatxi, bizitzen zen pertsona horrekin, eta 10 urte ondoren, batean ez ezagun bat, ekartzen du ona, eta batean bizi behar du emakume horrekin edo gizon horrekin ez dela bere ama, baina berez ez da bere ama, ez daukate lotura emozionalarik, ez dute elkar ezagutzen, orduan gertatzen dira, hor gertatzen diren sufrimenduak edo sufrimendu horiei aurre egiten diegu, alde batetik ditugu nerabe horiek, hau da erreagrupazioan etortzen diren nerabeak, baina azken 2 urte hauetan baitan harrera handitu da, familia guztia migratzen dutela, gehien bat Honduras, Nicaragua, han bere momentu soziala edo politikoa aldatu da, eta orain familia hauek ez daude ongi, eta etortzen dira ona bizitza hobeago bat bilatzen, eta orduan zer gertatzen da, amatxoa han zen irakasle, aitatxoa oso lan ona zeukan, eta ona etortzerakoan irakasle ezin izan, zergatik ez daukalako homologazioa eta oso zaila delakoz, aitatxoa eta amatxoa lana arazoak dute, sartzen dira hor dolu batean, eta beren seme-alabak baita nerabeak direla, beti 12-17 urtekoak, baita dolu batean sartzen dira, eta orduan baita horiek harreran hartzen ditugu. Eta azkenik, eta hau da gehien bat, azken urtean gertatu den fenomenoa, edo errealitatea barkatu, Afrikatik etortzen diren guraso gabeko adin txikiko nerabeak. Gehien bat Marruekosetik etortzen dira, eta Nafarroako gobernua hartu ditu, tutelatu ditu, badaude errekurtso desberdinetan bizitzen, eta sei elkartea egiten die komunitario edo integrazio komunitarioaren jarraipena. Bereiek etortzen direla, ez geratzeko beraien artean Marruekosekoekin, hor itxitak eta baizik eta gogoak izatea beste nerabe batzuk ezagutzeko, eta kirola maite badute aukera ematea hori, kirol talde desberdinetan parte hartzeko, parte hartzea eta parte izatea, hori izango zen gure leloa. Nolako da elkartera datorren pertsona baten harrera edo prozesua, zuek jartzen zarete kontaktua berarekin, bere zuekin, eta gero harrera osoa nolakoa da ibilbide hau? Berez, gehien bat gurekin jartzen dira kontaktuan institutoak eta gizarte zerbitzuak. Horiek, printzipioz horiek bi. Baina, esaten dieguna da familia, gure lana da familia guztiari, osea, familia da gure lana, bai? Hau da, migrazio dolua gehienez 2 urte irauten aldu, bai? Batzuk urte batean aurre egin diote doluari eta jazta, baina gehienez 2 urte egoten aldira elkartean. 2 urte horietan lortu behar dugu nerabe hauek bere doluari aurre egitea, baina berriro familia sentitzea, gehien bat erreagrupazioan etortzen direnak.
eta adin txikikoak direnak eta familiari gabe etortzen direnak, baita gizarteak edo bere ez dakit, maitasun loturak egitea, nik dauzkat amatxo aitatxoa eta izeba osabak, bereiek ez daukate, gizartearen bitarte, nola sortu bere familia berria. Orduan, zer esaten diegu, familia izan behar dela, deitu behar duena elkartera, eta beraiekin izaten dugu lehenengo elkarrizketa. Orduan, familia guztia etortzen da lehenengo elkarrizketara, hor teknikariak egiten diete, egiten dute lehenengo ikerketa, ikusteko nola dagoen familia, eta ematen zaie harrera. Nerabea erabakitzen du, parte hartu ala ez, librea da, baina, lehenengo elkarrizketa horretan entzuten dituzten gauzak dolua eta gertatzen da, eta orduan nerabek ez dute hori da gertatzen zaidana. Justo, eskerrik asko, lehenengo elkarrizketa horretan nerabek entzuten dutena esaten dute jazta, norbait ulertzen dit, eta hori kentzen die, karga pila, orduan nerabe guztiak parte hartu nahi dute programan. Orduan, nerabeak parte hartzen dute prozesu batean, eta prozesua da alde batetik jarraipen individuala, bakarkako jarraipena egiten diegu, ikusteko nola daude orain eta 3 hilabete ondoren nola dauden, nola aldatu den dolu hori. Baita beraiek jartzen dituzte helburuak, ongi sentitzeko ze helburu eta jarraipena egiten diegu helburu horiekin. Bakarkako lan egiten da. Gero baita familiako terapia desberdinak erabiltzen ditugu, berriro familia izateko, sentitzeko eta bizitzeko. Eta azkenik, eta hemen bolondresak parte hartzen dute, talde txikitan eta talde handitan egiten ditugu jarraipena desberdinak, adibidez, talde txikitan, dolua zer da, zer botatzen dute faltan? Botatzen dute falta gehien bat familiak, lagunak, baina baita ikusten dute beren herrietan oso ikasle onak zirela eta hona etortzerakoan ez dute ongi ulertzen, hemengo erdera ez da adibidez hango erdera bezala, edo ez dute ezagutzen hizkuntza adibidez, edo gerta daiteke hemengo matematikak ez dirangoak bezala, orduan eskatzen dute asko laguntza institutuan dituzten arazoei aurre egiteko. Begira, nerabe hauek daukate antsiedade asko sufritzen dute honengatik, nahi dutelako gainditu, nahi dut hau gutxienez, eta kostatzen zaie pilo. Orduan, bolondresak etortzen dira astean bitan, eta talde txikietan eta bolondresak urte osoan konprometitzen dira, eta orduan hor sortzen dena da oso berezia, da hori, izeba osabak bezala. Bolondresak bihurtzen dira izeba osabak bezala. Badakite, nerabe hau larunbata honetan izan duela ez daki zer, eta astelehenean galdetuko diote, edo jarriko diote ez dakit. Nik azterketa badokanean nire izeba osabak jartzen didate belatxo bat, edo animoak, edo, beren lana hori da baita, eta nerabeak sentitzen dira, hori, hasten dira, kontzienteak izaten hemengoak direla, eta hemen daukatela bere errekurtso, maitasunezko errekurtsoak, baliabideak. Eta horretaz aparte, gehien bat akademikoki laguntzaz, baina bereziki da jakitea hemengoak direla eta pertenentzia hori osatzea, ostiraletan edo larun batetan egiten ditugu aisialdiko aktibitateak edo integraziozkoak, igual lehenengo sortzen ditugu taldeak eta jolasten dugu elkar ezagutzera eta lagunak izatera, eta behin taldea egiten duguna da beraiek antzerkiaren bitartez, dantzaren bitartez, edo beraiek ikustea igualan jolasten zuten kriketera eta hemen ez dago kriketa jolasteko, baina beraiek ezagutzea zer duten gustoko, Eta gero azkeneko hilabeteetan egiten duguna da integratzea. Sei elkartean ez dira egon behar beti, dira hilabete batzuk, eta gure helburua da zubi bat, gurea da zubia, begiratzea zer dagoen, eta ben indarra dukatenean, hori integratzea, antzerkia gustatzen bazaio, Nafarroako antzerki eskolara joatea, edo, eta hori da pizka bat, baina hori, prozesua da, oso emaitza positiboak ematen digu, gure egiten ditugun ebaluaketetan, urtero egiten ditugun ebaluaketak oso positiboak dira, berez funtzionatzen du, beraiek hemengoak sentitzen dira, indarra hartzen dute, dolua pasatzen dute eta integrazioa gertatzen da,
Baina garrantzitsua da hori, familia guztia eta baliabide guztiak hor parte hartzea, prozesu honetan. Lehen komentatu duzu nola 20 urte bete dituzuten, eta suposatzen dute urte hauetan zehar, sare handi bat egin duzutela, ezagutarazi izan zaretela, eta geroz eta kasu gehiago ezgitu zutela. Aurtengo kurtso honetan, zenbat nerabe etorri dira zuen elkartera? Gertatzen da oso gauza bitxi bat, elkartearekin. 20 urte. Gutxi gora bera, 1.600 bolondrez pasatu dira 20 urte hauetan. Adibidez, azken kurtso honetan 250 nerabe. Mugitzen dugun jende kopurua da oso altua. Balorazioak, bolondrezen balorazioak dira oso positiboak, neraben balorazioak oso positiboak, familien balorazioak oso positiboak, baina ez daki zergatik. Sei elkartea ez da gehiegi ikusten, oso gauza bitxia gertatzen da, ez? Guk esaten dugu, nola baita, etorkinei ez diegun, tapatzen dugun pizka bat, errealitate hori, nik uste dut baita, sei elkartea baita tapatzen dela pizka bat. Baina egia da hori, 250 nerabe, pasaden kurtsoan, ez dela zenbaki txikia. Eta gainera, 250 nerabe etorri direla gure komunitatera bizitzera, eta gogo pilarekin daude orain, parte hartzeko eta... Eta horrengo kurtsora begira, kopurua handitzea espero duzute edo mantentzea? Hombre, orain uste dut 50 nerabe ditugula itxaroten ari dute, ez dago lekurik parte hartzeko. Azkeneko 2 urte hauetan handitu da pila, demanda, ez? Jende asko deitzen du, parte hartu nahi dut, mesedez, eta ezin ditugu denak hartzen ditu. Zergatik, erabaki dugulakoz garrantzitsuena ez dela zenbaki altu bat izatea, baizik eta kalitatea mantentzea. Eta gure helburua bada, beraiek, doluari aurre egitea eta integratzea, zenbat eta gehiago hartu, segurazki kalitatea jetxiko da. Orain, hitz egiten ari dugu, orain eta beti, Nafarroako gobernuarekin, Iruñako udalarekin, laguntzeko, baliabiderekin, laguntzeko, errekurtso gehiago izaten. Baina gauzak, doazte mantxo. Esango dugu horrela, Jesuitas eskola ondoan gaude, beraiek usten digute lokalak, baina ez gara kabitzen. Orduan, deitzen dutenean amatxo eta aitatxoak eta eske benetan behar duela, ez dago tokiri, ez ditugu baliabideak, ez daukagu, ez gaude momentu horretan. Nahiz eta gure emaitza oso ona izan eta ikusi urte batean, etorkinak, ez baduz begira, gertatu da, baina askotan, ez direla etorri sei elkartela. Karo, sei elkartela etortzen dira 18 hilabete baino gutxiago hemen daramatenean, etorri berriak. Orduan gertatu da, nerabe baten bat ez dela etorri sei elkartera eta 2 urte pasata gaizki dago, okerrago, zergatik ez du olakoz bere doluari aurre egin, eta orduan bidaltzen dute sei elkartera. Karo, prebentzioa, sei elkartea da prebentzioa, ez que pertsona hau ez dago sei elkarterako, dago osasun zentroari bateko eta dauka beste arazo bat larriagoa. Hau da, zenbat eta lehenago aurre egin honi, motzago da gure interbentzioa eta kalitatea handitzen da, baina, hor daude, immigrazioarekin dauden politikak edo, ikuste dut, zuek jakinarazten duzuen nola dagoen gaia, eta guk horrekin lan egiten dugu eta badakigu, politika mailan ez dagoela laguntza gehiegi honetarako. Gaiaz pizkat aldatuz, kurtsoa amaieran gaude ja, amaitu duzute kurtsoa. Zer nolako balorazio egin dezakezu kurtsoari buruz eta bertan zer nolako ekintzak edo aktibitateak egin dituzute urtean zehar? Urten oso kurtso berezia izan da. Alde batetik hori, adin txikiko nerabeak familiari gabe etorri direla eta hor, Nafarroako gobernua egonda berez, nola baliabideak sortu eta, azkenean guzti hori tokatzen zaigu, horre ematea momentu horri.
eta pixka bat desbordazioa, egon da elkartean, ja bagenuen, pues oraindik gehiago, oso kurtso berezia izan da. Beste aldetik, 20 urte betetzearena, ez da izan, ospatu dugu, orain dela aste batzuk, jardunaldi batzuk egin genituen, hor jardunaldi horietan egin genuena zen, pasatu edo konpartitu gure lan egiteko metodoak, teknikak, gehien bat bakarkako eta familia inguruan egiten dugun interbentzioa, eta oso jardunaldi politak, eta arratsaldean egon ginen kalean baita, hurbiltzen, batzutan igual ikusten ditugu etorkinak, eta ja daukagu ideia egina, etorkinak etortzen direla, eta direla ez dakit zer, ez ditut esango, entzuten diren gauzak, baina burura etortzen zaizkigun gauzak pentsatzen dugunean etorkinetan, ez dira, normalean, pertsona desberdinak dira, beste kultura batekoak, beren egiteko moduak desberdinak dira, eta hori sortzen da gure barruan, gaizki, hau gaizki dago, hau da nire kuadratua, hau ongi dago, baina hori horrela egitea, gaizki. Nik uste dut orain diekan gizarteak lan hori egin behar duela, pentsatzea, badaudela mila modu gauzak egiteko, etorkinak badutela beste moduak bere kulturan, baliogarriak izan direnak, orain ona etorri dira kostatuko zaie kultura ulertzea, kostatuko zaie egitea beste erlazionatzeko moduetara, baina ezagutzen badituzue, zirikatea atatzen diren erabeak, dituzte gaitasun pila eta gogo pila, hemengoak izateko eta hemengo gauzak ulertzeko. Orduan, ni esango nuke, aurtengo balorazioa oso positiboa izan dela, jendea oso pozik dago, eta orain hobetu behar dugu, nik uste dut hor dagoela gauza baliabideak lortu, hori orain udan egingo duguna da etorri berriak direnei aurre egin, harrera eman, barkatu, azken hilabete hauetan etortzen joan dira nerabe berriak, orduan orain udan daukagu programa berezia, bai? Gainera udan izango da goizean, orduan norbait ikusten badigu, bolondrez etorri nahi badu, ongi etorria izango da, uztaileko 5 egunetan, 3 astearte eta 2 ostegun egingo dugu elkartu nerabe familiari gabe etorri diren adin txikiko nerabeekin eta gaztelera ikasi, gehienak Marruekosekoak, eta behar dute hizkuntza ezagutu. Eta gero ja abuztuan denak elkartuko gara eta hor sortuko dira erlazio berriak, eta gainera Iruña eta Iruñerria ezagutu, lagunak egin, gehienak daude etxean, negarrez, atera etxetik, leku berezi batera joan, eta hasi, kontaktua izaten komunitatearekin. Orduan oso programa berezia da. Gainera abuztuan baita hasten gara iraian institutuan hasiko dira, eta orduan abuztuan hasten gara ikusten, ze matematika emango duten, ze lenguaia, pizka bat maila hartzen, horrela arazoak ekiditzeko, eta hori. Ja pizkat ere etorkizunari begira, hurrengo kurtsorako prestakuntzak egin dituzute, ez dakit berrikuntzarik planteatuko dizuten, teknika desberdinak erabiltzea, harreran beste metodo batzuk garatzea. Eske guk, egunez egun joten gara probatzen gauza berriak, nire lankideak, formakuntzak, urtero egiten dute formakuntza berriren bat, gehien bat, doluan zerikusia daukan horrekin, eta esperientzia berriak beti martxan jartzen ditugu, ikusten dugunean, baliogarria denean jarraitzen dugu teknika horrekin, ikusten dugunean ezetz, aldatzen ditugu, baina eske hori, berrikuntza horiek, ez dira inoiz paratzen, baina eske nik uste dut orain daukaguna da hori, jende gehiagizuk pentsa, etortzen dela pertsona bat, ikusten duzula nerabe bat negarrez. Baina negarrez, azten zaila hitz egiten, jartzen diozula hitzak bera sentitzen ari denari eta batean, azten dela negarrez. Nerabe bat, eta ikusten duzula ez daukala lekurik.
sei elkartea da bere lekua, baina sei elkartea atope dago eta ez dauka lekurik parte hartzeko. Baina eske badakizu, 2 hilabetetan tristura guzti horiek eta hor dauden arriskuak, horrekin lotutak dauden arriskuak, eske murrizten dira pilo. Nik uste dut hori dela orain gure arazoa, ez? Osea, politikariekin edo instituzioekin edo ez dakigun horekin, ez? Bueno, pues laguntza ez dakigun hori saiatu gara, baina etorkinak nik uste dut ez direla, ez dutela gehiagin bueno, ez dakit zergatik, baina hori da gure gakoa. Saiatu baliabideak izaten, nerabe guztiagoi aurre egiteko, familiei aurre egiteko, atenditzeko, eta hor dauden arriskuak ekiditeko. Bai, erronka oso mardula da. Bai. Ja pizkat ere, elkarrizketaren amaierarako, komentatu duzu nola pasa den hilabetean edo, kurtso amaierari eman zinioten ospakizuna, eta bertan sorpresa bat eduki zenuten, ezta? Bai, bueno, sorpresa pillo, pentsa, 250 nerabe gehi, bere familiak, baina urtero kurtso bukaeran, kurtso amaieran egiten dugu festa, amaierako festa, baita baliogarria da bolondresak familiak ezagutzeko, familiak bolondresak eta nerabeak, bueno, pues, zeiden familia, elkartzeko eta sentitzeko hori, identitate hori, Eta egun horretan, 2 nerabe rap bat prestatu zuten, batean idatzi zuten horrela bihotzetik ateratzen zitzaiena, doluaren inguruko rap bat egin zuten. Karo, guztiontzako izan zen, hori, musikarekin, musikaren bitartez, batean, 250 nerabe guzti horiek sentitzen nahi zuten batean abestea, edatu ginen, eta ze ongi harrapatzen duten, zer gertatzen ari den. Eta orduan, izan zen momentazo bat, rapa NX estudioa esker grabatu ahal izan genuen, oso jatorrak, oso profesionalak, hemendik eskerrak eman nahi diet, oso lagungarriak, eta bueno, hoiei esker, izan genuen rap profesionala, eta bueno, espero dugu uda honetako rapa izatea, baina badakigu ez dela erraza. Baina beraiek oso pozik daude, beraientzako, beraiek izan dutena da, ze pasada, jagon ginela estudio batean, gainera oso mutil jatorrak dira, NX estudiokoak, ze pasada, grabatu alizatea, egotea lanean, profesionalak bezala, eta orain ze pasada, ze lan polita, atera den. Sei elkartenentzako oso baliabide ona, rap bat izatea doluaren inguruan nerabekin lan egiteko, eta hori da sei elkartea. Gauza da, sei elkartea ez dutela bik egiten, baizik eta parte hartzailea dela, prozesu horretan parte hartzen dutela, bai, adibidez, rapa egin duten nerabeak, kasu honetan, orain, udan egingo dute harrera etorberriak direnei, bai, orain udan premonitoreak ditzen diegu, bai, orain formakuntza egiten ari dute, beraiek ematen diete harrera, nik ja pasatu dut honengatik niri lagundu didate, orain ni naiz zuri harrera ematen dizudana, ulertzen dut nola zauden, bueno, pues, metodologia hau sei elkarten erabiltzen dugu, familiak izatea, nerabeak izatea, parte hartzaileak, hau da, beraien formakuntzak, beraien dinamikak, aktibitateak prestatzen dutenak. Eta hori, oso pozik gaude raparekin, eta, bueno, gaur ekarri dugu, Salva Telebistara, beraiek ez dakite euskeraz, gainera, galetu hitz egiten dugunean honi buruz, beraiek ez ekiten hemen euskera zegoela, ez ekiten bere existentzia, baina, bai egia da, sei elkartean baten bat esan digula noizbait, ni euskera ikasiko dut, lehenengo, hemengo erdera kontrolatu eta, baina, bai, oso pozik gaude, lan horrekin. Ongi, Maite, mi esker etortzeagatik, eta segi lan mardularekin areketa hobekien. Bale, oso ongi. Eta orain, emango diegu paso bikidei, beren rapa hemen abestereko. Jan Carlos eta Gabriela, zer moduz egiten duten. Seguro oso ongi gingo dutela. Eskerrik asko. Zuri. Aún estamos pequeñitos, solo somos estudiantes. Somos tamaño pequeño, pero de cora gigante. Tenemos poca platita, pero
mente comerciante, algunos medios pendejos, otros con mente brillantes. Llegamos hace poquito, el objetivo pa'lante. Siempre camino sin miedo, con un flow de elefante. Dijeron que no podía y ahora voy siempre sin freno. Solo somos inmigrantes y somos todoterreno. De verdad queremos demostrar que tenemos un flow muy real, que venimos de varios países con muchas ideas para aportar. Y aquí nadie nos podrá parar, pues tenemos un sueño ideal que nos lleva a cumplir esas metas que un día yo sé que vamos a lograr. Pues siempre me subestimaron, dijeron que no podía, ahora voy alzando el vuelo. Aquí está su latina, demostrándole al mundo que aquí sigue todavía para cumplir esos sueños que tiene desde chiquilla. Un aplauso para el emigrante por toda su valentía, por cruzar todas esas fronteras y buscarse una mejor vida. Pues venimos de tierras hermosas, también un poco peligrosas, pero siempre la vista pa'lante, no importa que sea inmigrante. Solo somos inmigrantes y somos todoterrenos. Canten un poco conmigo, vamos siempre sin el freno. Solo somos inmigrantes y somos todoterrenos. Canten un poco conmigo, vamos siempre sin el freno. Aún estamos pequeñitos, solo somos estudiantes. Somos tamaño pequeño, pero de cora gigante. Tenemos poca platita, pero mente comerciante. Algunos medio pendejos, otros con mente brillante. Llegamos hace poquito, el objetivo pa'lante. Siempre camino sin miedo, con un flow de elefante. Dijeron que no podía, y ahora voy siempre sin freno. Solo somos inmigrantes y somos todoterrenos. Ando siempre por las calles de Pamplona sin ningún tipo de miedo, sin pasaporte, sin papeles, pero como un niga no retrocedo. Cuando digo que somos inmigrantes y que somos todoterrenos, me refiero a que siempre pa'lante y que nunca usamos el freno. Cuando camino en la calle me preguntan de dónde es que yo provengo. Digo que soy un negro latino orgulloso de la gente que tengo. No soy de aquí, yo soy un migrante, un negro con flow y estilo elegante. Cuando canto mejor tengo un calmante, porque cuando rapeo soy un gigante. Vinimos de tierras hermosas, de donde hay unas fiestas brutales, de donde la mayoría siempre está con los climas tropicales, de donde hay una rica comida que no hay quien las iguale, de donde por una pastilla baja más de 5 discos vitales. Solo somos inmigrantes y somos todoterreno. Canten un poco conmigo, vamos siempre sin el freno. Solo somos inmigrantes y somos todoterreno. Canten un poco conmigo, vamos siempre sin el freno.